Bai, lan zara izen, ba, angei jemegu hartet esan, bedarra, bedarzikue. Eta bedarzikue horra nondik egote zen duen, nondik sartzean zen duen? Ba, hortik, tejabanatik, kortako ate nagozizien paretik, tejabanetik bego, izen egozan zilio bat, eta sardiegaz da, eta tenolan, animitxe egiten. Horra, da gero goizen, goizen gehiago egote ziren fardoak. Fardoak, gari zega zeineko fardoa, baino gehiago be, azaue. Baina horri gari egiten zanien. Baina gari zega zanien. Da kamaran bagortete ziren badana, baluz ezagarra, patatie, ba, frutie. Da gero ba, etxen bazen duzen errek, tomatiek, engotelle eute horre barek, botella peantxe eta... Horri zegeuzek.